eta adimen artifiziala. Arteak eta letrak batetik, zientziak eta teknologia bestetik. Hala multzokatzen ditugu jakintzak eta askotan horren arabera sailkatzen gara gu geu. Zer ikasi erabakitzeko adibidez? Baina ez da banaketa erabat egokia, ez behintzat kategoria isolatu modura aurkezten baditugu. Mendeak dira artea eta teknologia eskutik doazela. Gizakiak aldian aldiko gaiu eta tresnak baliatu ditu abestiak, eskulturak edo dena delakoa sortzeko. Hori bai, teknologiaren aldaera berriagoak artera heldu diren aldiro piztu da eztabaida. Batzuek aukera berri horiek baliatzeari ekin diote berehala. Eta beste batzuek, aldiz, auzitan jarri izan dute tresna horien erabilera. Zenbateraino ordezkatu dezake asmakizun teknologiko batek artistaren eskua edo abilezia? Kentzen dio horrek arte izaera sorkuntza lan bati? Eztabaida horiek zabaldu dute apurka-apurka artearen kontzeptua eta eragin nabarmena izan dute garai bakoitzean arteak izan dituen joeretan. Halako tirabirak eta gogoetak piztu ziren, adibidez, argazki makinak zabaldu zirenean. Lehenago, eskuz margotu behar zena, klik bakarrarekin eskura ziteken, ia magikoki. Gertatuko zen, baita ere, pianoaren gisako instrumentuek soinua egiteko alegin gehiago eskatzen duten beste batzuk ordezkatu zituztenean, edo autotunea modain jarri zenean, edo hasi zirenean artista grafikoak ordenagailua erabiltzen. Eta bai, orain ere bidegurutze horietako batean gaude, aspaldiko gatazkatsuenean gainera. Adimen artifizialaren garapen azkarrak galdera berriak ekarri ditu artera. Artistei denbora aurreztuko dien tresna erosoa da? Ala, pixkanaka lanik gabe utziko dituen Troiako zaldi robotikoa. Norena da, adimen artifizialak egindako abesti edo irudi baten jabetza. Bideoak, abestiak, zein testuak sortzeko gaitasuna du adimen artifizialak. Baina orain artean, eztabaida nagusia irudiak sortzen dituzten aldaerek piztu dute. Argitaletxe askok, adibidez, uko egin diote liburuak ilustratzeko halakoak erabiltzeari. Iturri askotatik edaten du eztabaidak. Batetik, adimen artifizialak ordezka ditzaken lanpostuak kezkatzen dituenak daude. Ilustratzaileak, maketatzaileak, grafistak, euren lana arriskuan ikusten dute eta aurrez ere prekarioa izan egiten jarduna, are prekarioagoa izateko bidean dagoela salatu dute askok. Irudiak sortzeko prozesua ere badago auzitan, modu bat baino gehiago daude, eta oro har adimen artifizialak ez du zuzenean artisten lana kopiatzen. Baina egia da, entrenatzeko eta trebatzeko bada ere, klase guztietako argazkiak eta irudiak dituela oinarri. Horrek ere egin du zenbaitek haien lanaz baliatzen dela esatea. Zentzu horretan, adimen artifizialak darabilen sorkuntza prozesua gizakionaren oso antzekoa da, batzuen ustez. Geuk ere, urteetan zehar influentzia eta input desberdinak jasotzen ditugu gure bizitza propiotik zein beste artelanetatik. Era kontziente zen inkontzientean, geure buruan nahasten dira eta sortzerakoan gure artelanetan agertu ohi dira. Edozein kasutan, adimen artifizialak ez du inoiz erabat bere kabuz jarduten. Prompt delakoen bidez, eskatu egin behar zaio nahi dugun hori. Behin lehen emaitzak jasota, berdin, gu gara eraldatzeko eskatzen diogunak edo baztertzen duguna. Intentzioa edo asmoa, hortaz, adimen artifiziala erabiltzen duen horren gandik abiatzen da. Nahikoa da hori adimen artifiziala tresna bat gehiago dela esateko? Zaila da, iritzi borobila matea. Azken finean, enkargua edo eskaera bada sorkuntzaren ardura duena, zer egin behar dugu erdiaroan enkarguz egiten ziren margolan edo eskulturekin. Enkargatu eta onartu zituenarena da meritua edo gauzatu zituen artistarena. Edo beste adibide batekin. Bertsolariarena da meritua edo gai jartzailearena. Bidegurutze honetan, ez da derrigor, erabat alde edo kontrako katu beharrik. Adimen artifiziala baliagarria izan daiteke lan prozesua azkartu eta arintzeko, artistaren eskua erabat ordezkatu gabe. Zentzu horretan, dela prototipoak egiteko, dela inspirazio iturri gisa oso eraginkorra izan daiteke. Eta bideoarekin zer? Adimen artifiziala oso azkar ari da garatzen eta dagoeneko badira bideo oso errealistak egiteko gai diren tresnak. Oraingoz, ez da posible filmak egitea aktore, kamera eta gidoilaririk gabe, baina nork daki, etorkizunean zer gerta daiteken. Hori bai, orain arteko mugimenduak nahikoa izan dira besteak beste zinema eta telesailen industria astoratzeko. 2023an Hollywoodeko gidoilariek greba mugagabea egin zuten eta aktoreek ere babestu zuten ekimena. Protesta horiek abiatu zituen kausen artean zegoen adimen artifizialaren balizko erabilera.
Azkenean, aitzindaria den adostasunera heldu ziren ekoiztetxe handiekin. Gidoilariek adimen artifiziala baliatu ahal izango dute lagungarria denean, baina horrek ezingo du haien lana ordezkatu. Eta ezingo du aitzakia izan haien ordainsaria murrizteko. Hollywooden jaso denak erakusten du korapilo honen arrazoietako bat. Berrikuntza gehienekin gertatzen den moduan, adimen artifizialaren erabilera ez dago arautua. Oraingoz, legerik ez dagoen bitartean, enpresa, artista edo garatzaile bakoitzaren esku dago nola eta zertarako erabiltzen den ebastea. Jabetzaren auzia ere ez dago bat ere argi, norenak dira adimen artifizialaren bidez sortutako obrak? Egile eskubideak dituzte? Nork kobratzen ditu? Han eta hemen ari dira presaka halako kontuak arautzeko formularen bila. Horiek dira gutxi asko kultur sorkuntza eta adimen artifiziala lotzean pizten diren ikamikak. Datozen urteotan, erronka potoloa izango da hemen bota ditugun galderei erantzunak aurkitzea. Are gehiago aldaketa etengabean dagoen teknologia dela jakinda. Eta amaitzeko, hartzaileok zer? Liburu, bideo edo irudi horiek kontsumitzen ditugunok ere badugu zer esanik. Gure esku dago ebaztea adimen artifizialarekin egindako lanei arreta eskaini nahi diegun edo ez. Beste irizpide batzuen arabera erabakitzen dugun modu berean, baina behar bada ez da uste bezain erraza izango. Gero eta zailagoa da eta izango da adimen artifizialak egindako lanak eta eskuz egindakoak bereiztea. Nortaki? Agian, kilometro zero edo lan artisaua dioten etiketen moduan, produktu edo arte lan askotan etiketa berria ikusiko dugu laster. Gizakiak egina.